Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon Euskal Herria itzuli gara laborategira. Bigarren kafearen errutinari eutxiko diogu berriro, Durangon egun batzuk pasa ostean. Ez dakit nekea edo aje emozionala den, baina kosta egingo zaigu honi buelta ematea. Intentsitate handiko egunak izan dira. Landako egunean Intentsitate handiko egunak izan dira. Landako egunean egon gara, liburu eta disko artean, euskal kulturaren protagonistekin hitz egiteko. Idazle emankorrak, musikari hasi berriak, proiektu digital berriak, askorako eman du Durangoko azokak. Eta inauterietan edo Sanfermietan bezala, amaitzerako jada hurren urteko data jakin nahi dugu, bada 59. Durangoko azoka 2008ko abenduaren 5-etik 8 ospatuko da. Naute oearen oinetan itzalak hartu du berriro argia. Noiz amaituko data nola jakingo dut, non babestuko naiz minik hartuko ez badut, zeri eutxi zenbat aldi. Baina asko falta da datorren urteko azokarako, beraz goazen aurtengo balorazioekin, jakinarazi dutenez antolakuntza pozik dago emaitza orokorrarekin, baita asebeteta ere. Postua jartzera etorri diren partaideen balantzea positiboa izan delako. Oraindik datu guztiak ez ditugun arren, Gerediaga elkarteak nabarmendu nahi izan du gazteen presentzia, bereziki abenduaren 8an, gazte eztandaren egunean. Oasia aipatu izan da askotan eta horren arira Durangoko azokaren olatu hori probestu eta kulturgintza ospotzeko asmoz gaurtik aurrera, Zunon handa ekimena garatuko da Euskal Herriko 88 liburu dendatan. Azokako nobedadeak ezagutu ahalko dira bertan eta gainera 27 aurkezpen egingo dira abenduaren 20 bitartean. Eguzkiloreak zuri begira dira. Pentsatzen dut joango garela, datuak ezagutzen, bai diskoen salmentak, zein izan diren aurkezpen eta kontzertu jendetsuenak, zenbat liburu saldu diren. Momentuz, badakigu sortzaileak gustora egon direla. Aipatu genuen ibilbediren Goldea biniloa agortu egin zela. Horixe gertatu zen Jon Artanoren Juana liburuarekin, eta ze amaizen Adore Kemenak Uraia zedeko alerik ez da geratu. Arrakasta beste modu batera ere neurtu daiteke. Esnebeltzaren erakusmaiera bikote bat gerturatu omen zen, esanez, Esnebeltzaren kontzertu batean ezagutu zutela elkar, eta orain umeekin azkeneko diskoa erostera zetuzela. Musikak badu bere magia. 4 latastar batian, aita aurrean gidari, amatzian joaten zen, esne marmiten zaindari, amak etzion ordea, inoiz ekiten lanari, musutxo bat eman gabe, bere seme bakoitzari. Sorpresarik ez ordea, Zetak, ETS, Bulego eta Izaro izan dira jende gehien bildu duten sortzaileak. Bulegotarrak aldatu aurretik disko berriarekin iritsi ziren azokara eta kontatu ziguten martxoan egingo dutela aurkezpen kontzertua. Zetakeko Peio Reparazek aztilean diskoa aurkeztu zuen. Aurrerapen kantu batzuk ezaguna genituen, baina azokan egonda salgailen aldiz, estrategia oso ona. Izaroren antzera 3 abesti argitaratu ditu azken asteetan, baina 0 de enero lana Durangoko azokan jaio dela esan genezake. Bertan, mendi baten igoera irudikatu du bizkaitarrak. Mentira, ez dakitzen baden bora daramadan hemen,
Izarok mendia irudikatu du, eta gaur, abenduaren 11, mendiaren mundu eguna da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak sortu zuen egun hau. Mendiek gure ekosistemetan duten garrantziaz jabetzeko eta mendiguneetako garapen jasangarriaren aukerak eta mugak zehazteko. Begira, gaurko egunez mendiaren mundu egunean jaio zen Goran Krop alpinista. Krop ezaguna egin zen Suediako bere jaioterritik Everesteko kanpamenturaino biziletaz joan, Everest oxigenorik eta xerpen laguntzarik gabe igo eta jaioterrira berriro bizikletaz itzultzeagatik. Balentria horretan bizitakoak Ultimate High My Everest Odyssey liburuan jaso zituen. 2002ko irailaren 30ean hiltzen Krop Bantesetik gertu. Freshman Kule Air Guitar izeneko bidetik eskalatzen ari zela, amildu eta buruan kolpe hartuta lekuan bertan hiltzen. Antzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. The Himalayan Database datubaseak 1905etik Himalayara egin diren espedizio guztiak erregistratzen ditu eta duela egun batzuk jakitera eman zuenez, Everestek beste marka bat hautsi du. Marka tristea ordea, 2023an 20 pertsona hil dira Everesteko igoeran, sekula baino heriotza gehiago. 2014koak ziren orain arteko daturik tristeenak, urte hartan 17 pertsona hil ziren igoeran. Mugarri ilunonek Edmund Hillary alpinistak eta Tenzin Norgay Sherpak lehen aldiz gailurrera iritsi zirenetik 70 urteko denboraldirik hilgarriena markatu duenak, galdera batzuk plazaratzen ditu alpinisten joan etorri gero eta handiagoari buruz, klima baldintza aldakorrei buruz eta muturreko altitudearekin lotutako arrisku hilgarriei buruz. Rolling like a breeze, country road, take me home to the place. Gather round her, finest lady, stranger to blue water. Igandera arte ospatuko den Mendi Film Festival jaialdian asko dakite Everesten inguruan. Euskal Herriko kultur egitaragoa ez baita Durangon amaitzen. Horregatik kultur egitarauari buruz gehien dakien pertsona gonbidatu dugu gurera, Gorka Santesteban ez du kontzertu antzezlan edo hitzaldirik galtzen. Horrekin txantxasko egiten ditugu, baina denok babestuko bagenu kultura Gorkak bezala. Sortzaileak zoriontsuagoak izango lirake bai eta gu, pixka bat nekatuagoak, bere sekretua kontatu beharko dizkigu gaur. Kulturak sortzen du interesa, jantzi nahi duenak proba beza, naiz politikarien hauz, sarridaren babesa, dena presan gora beza, ez da sinesten erreza. Eta noski, bertaratu ezin izan zenutenentzako, Durangoko azokako sekretu guztia kontatuko dizkizugu. Bertan bizitakoak errepasatuko ditugu. Protagonista askorekin hitz egiteko aukera izan genuen, idazleak, musikariak, aktoreak, kazetariak, bertsolariak. Eta sokaldari eta zerritzari pare batekin ere bai, dena ez da izango lana. Zozketaren bat ere badagoela esan ditxoritxo batek, ez dakitegia den irratsaioa entzun beharko duzue, gezurra den ala ez jakiteko. Bas gaitezen ongi etorri gure laborategira. Abenduak 11 ditu gaur eta astelena da azenolako astelena. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratien.
Zuekin June Romate Tibarguren edo Durangoko dama, ze Bai, astea zera. pasaduzun, maja. Egunon, bai. Egunon. Zein da tamaren bestaldea? Neri zein dago ekit? Jauna. Jauna? Zitsusia jauna. Ez? Ja, pixka bai. Damoa, esango dit, bai? Vale. Zuekin jaun Andreok, Inigo Asensio Lorbide edo Durangoko damoa. Bigarren kafeak 683 du gaur, abenduak 11, goizak 10 eta 17 minutu. Eta gu hemen, June eta biok momentuz eskuz eskukoan, gaurko urrengo bi urdauetan zuekin bat egiteko hori bai. Txata sutan daukagu, eta gaur bakarrik, ez gara egongo, ez pentsa. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Uste dut nostalgiari atea zabaldu behar digula. Gaur Jon Maia eta Silvio Rodríguezen elkar lan honekin, eta ez dakiz zer duen Junek, baina dagoeneko parreari ezin luta dabil. Zuri ere bialu dizu Julenek txistea? Ez dit ezer bidali horrengoz, baina Julenengan gogoratze, Julenek hartze dit abestianek burura. Eta horrentxe bertan idatzi dit. Nik esan dut dama eta damoa eta momentuan erantzun dit, damotu aiz hori esan izan ez da honeko. Ona. Bastante ona, Astelen izateko eta gustatu zait. pasadegun astea pasata gero, olako erreflexioek izatea, ez da gauza makala. Bueno, gure txata sutan dabil, Spiderman derredi, haupa, egunon gaztiak indiokerrek zemuduz desaka kulturala, plazer batzuek pertsonalki ezagutzea jobegia da indioker desvirtualizatu genuen. Eta honekin lotuta Spiderman derredio nire maite duta lehen aldiz Durangora joan eta jende pila bat desvirtualizatu izana. Nik enuen Spiderman der ikusi, baina badakite goiuri eta azturikin egontzela, ez da? Nik ikusen nun, bai. Gorka, juntzinen, ni ez, egunon, gaur sorpresa, jaja, gauzatxoak datoz, indiokerrek dio sorpresa, juhu, bai, Gorka Santesteban gurean izango da, hori ja, aurrera ezakigu, hola, jaipari, olatu austura itxura eman da, Edita Brokosek dio egunon, hemendik Gorkak dio, amaika terrietan, indiokerrek irriketan nagoia da, haupa ekipo, hori guk idatzi du. Segituan kasito, sarrerarekin ginen, hola, pixka bat, kateatuta. Egunon gaztiak, rekizabek egunon, haupa Gorka goiuri, ongi zaude, bai, ongi dago, baina tira, joan barra zaukan. Ez kezkatu beragatik, kezkatu jugatik, hemen bakarrik utzi gaituela, bai? Hori da. Bai. Nire maite duta da, atzon Naia Baie ikusi nola igandeko bermutan, ze zoragarri jo, Naia Baie kantari gazte bezain zoragarria da, eta nik oso gazte ezagutu nuen kantuan, jorekin, Gorka, artean musikenerako kantuko frogak edo, ez da, Goimaiako kantu ikasketak egiteko frogak egiten zebilen hartan, eta egia da, jarraitu beharreko abeslaria, edo akaso ja, ez dakit etorkizuna zitzegin bar dugun, edo orainaz, Naia Baienen kasuan, baina, poste naiz hor dabilela, pianoa hartuta eguerdi, igande eguerdi batean Hernanin jotzen, eta tira, Hernani herri musikala da oso, eta ze izango te dio Spiderman derrek, zer moduz Durangotik, ni azkenean ezin izan naiz jun, baina, bueno, zer moduz Durangotik, June, nik uste erkibili garela, ez da? Bai, ez da, nik uste baiet, polita izan da, astea. Hori egin dugu elkar besarkatu, nostalgiari bidea zabaldu, Jon Maia ikusi. Topi ibili da Jon Maia, Bai. Nerabe baten saltxan, Gustora ibili da Durangon. Nik esan nuke baiet. Bai. Ondo ibili egin, Jon, bai.
Goizeko 10:21 diren honetan maite duten tarteari egin behar diogu lekua, eta maite dutei tarte hori egiteko, June Romateti Bargurenen maite dutarekin abiatuko dugu tartea. Nik uste oso errixea eta sinplea dela, ez? Baina nola ez deten euki tarterik maite dutik esateko irratian egun hauetan, ni ere gora eta bere bilin naizelako Durangotik, maite dut ikusi den Durango berria, nik entzun zaituztet eta nik txiki-txikitatikan joan naiz Durangora, nire lehen oroitzapena edo izango litzateke gurasoekin jutea, eta aurten beste Durango bat ezagutzeko aukera izan dut. Barrutik lanean, arratsaldean ateak itxi eta gero sortzen den giro horien nuen ezagutzen. Eta nik uste dut maite dudala Durango berak dakarren guztia, edo zein txokotara juntze daitezkelako eta euskal kulturarekin zer ikusia duen edo nor topatu dezakezulako egun horietan. Harreman oso bereziak eta politak sortzen direlako eta ezagit, maite dut Durangoren behalde hori ezagutu izana. Hemen streamerren artean markatu. Streamerren artean desvirtualizazioa aipatzen dute, ez dakit desvirtualizazioa den, baina guri ere gertatzen egu, musikari asko ezagutzen ditugula, edo idazleak elkarrizketatu ditugulako, euren lana jarraitzen dugulako, akaso miresten ditugulako, gehienetan alax izaten da, baina Durangoko azokak ematen du ere aukera, nolabait harreman hori beste esparru batera eramateko, gertatu zaigu hainbat jenderekin, batzutan planik etzuen jendea ere batu zaigu, gure, ez dakit, bigarren kafe edo naiz irratiko giro hartako afarietara eta parrandetara, eta uste dut ere, ez dakit, deskubrimendu politak sortu direla, ez? Oso, ez dakit, esan bezala, harreman oso politak sortzen dira, eta ez dakit, oso, berezia da, egun horiek bereziak dira. Nostalgiaz ari garela, Muganen kantu hau zoragarria da, baina nostalgia dosiare potoloa dauka, berandu da, baina betirako da, oso esaldi polita da. Nere maite duta da, askotan nekeza egiten zait txaketa asko izatea bizitzan. Musikari txaketa, kazetari txaketa, ekitaldien aurkezle txaketa hori, ikusentzunezkoetan zuzendari edo lanetan aritzearen txaketa, bideoklipak egitearen txaketa, kantuak sortzearena, beste musikari batzuekin jotzearen txaketa hori, sasi ekoizlenak egitearena, gauza asko pilatzen dira baten bizitzan, eta batzutan kezka horiek ere sortzen dira, edo zalantza horiek, ostras, igual putzu gehiagietan ez zote zauden sartuta, ez? Eta uste Durangoko azokak zentzua ematen diela putzu horiei guztiei, ez? Ni han sentitu naiz Durangoko, habitante horietako, ez? Orokorrean besterik gabe, asteazkenean, astearte gauean montatu genuen naizen gune hori Durangoko azokan landakon, jantxe argiak, mikrofonoak, kableak eta alako festa majoa, atentzioare manduena, ze jende asko galdetu dugu, zeze montaje puxka, hemen da. Han pare-parean baginen musikaren plazan Molatu produkzioan estanean hainbat disko kokatzen, nik bi disko nituenan, beste bat elkarren estandean, Saharari kantari proiektuan kantu bat badudalako, Kristina Berasain ere atzu entrevistatu genuen, eta gero entzungo dugu esan ezinen erretatu bat diskoa, Postal Kolekzionisten zusteko kantak EPA, eta asteazken goiza iristerako bazirudien, Durango gauza asko gertatu zirela. Asteazkena iritsi zen goizean irratsaio egin genuen, eta tira gainera arazo teknikoak izan genituen, ez dakik oso ze gertatu zen, baina hori bili ginen tarte luze batean ura konpondu nahiean, estresa, ura bukatu, soinufroga esan ezinekin, kontzertua, bazkaldu, soinufroga Postal Kolekzionistokin, kontzertua, horita gero estandera joan diskoak saltzera, pixkatola gainetik, ez? Baina gira gero egonen joan etorrean konturatu nahiz hori dela, pixkat habitat natural bat ere, ez? Zaila dela zaren zerbait ez izatea.
eta ni musikari banaiz, kazetari banaiz, akaso saltxeroa ere banaiz, eta beraz, bueno, ezezkoak esaten trebeak ezkarenok, tarteka baiezkoen festa hori pilatzea onartu behar dugu, eta Durango izan da baiezkoen festa onartu den toki bat, baina batez ere denak zentzu asko hartu duen tokia, eta beste artistekin, beste sortzaileekin, beste kazetariekin, Durangoko fauna horrekin nahasita, sentitu denak homogenitatea bilatzen zuela, ez? Eta, bueno, hor, bat gehiago. Momentuetan kazetari, beste momentuetan musikari. Momentu oso politiak izan ditu Durango, burura datorkite nogentarrekin hor kalean harmonika hartuta improvisatutako kontzertu unplugged oso politi izan zen. Gainera gero vinilo bat oparitu zidaten, ziklismo aipamen berezi batekin, euren nora kantuarekin aritzen garelako Gunaiz irratian turraren kontakizuna egiten, Julen Goikoetxea eta biok. Mugan taldearen aurkezpenak idatu nuen ahotsenea literatura gunean, musika eskolan, ez dakit gauza asko izan dira egunotan, eta egia esan banator pixkate zentzu hartuta eta nekea pilatu baino, ez dakit Durangotik ez duten izen bueltatu pixkate arnaz hartuta. Izan daiteke ni ere hasiera batean urduri joan nintzen, eta bai neukan buruan izugarrizko lan hau izango da, eta egunero topera ibiliko gara. Baina atzo Durango bukatzen zen eta aipatzen zenuten zuek ere, nik berriro hasiko nintzateke bihar. Ni ere agian. Gaur ondolo eginda, batez ere, konturatu naiz, ingo nukela berriro ere. Egia esan, oraintzik ergurutxak idatzi dit, gora Durangoko fauna, eta, egia esan, alaxe da, fauna horretan, gustora sentitu gara, eta egia esan, uste dute, esan jure. Ez, beste maite dut bat bururatu zaitela, baina bukatzeko lasai. Gero kontatu gizu. Ez, kontatu. Ez, nire maite duta izan da Durangon bertan ere, nik, zuk aipatzen zenuen, hainbat alorren partetik zinua zela Durangora, eta etzen lekiela ze punturaino izan ziteken ona edo, eta neria pixkat kontrakoa izan da. Ni jo naiz Durangora, pentsatzen, ni joa, lana egin, estandean egongo naiz, kanpoko postuan, bueltaka, eta listo, eta baineukan pixka bat, pertenentzia falta hori edo somatzen nuen, baina maite dut egon dielako pertsona batzuk, partegi sentiarazin autena. Eta hori eskerrak. Ia esan, emozion festa honetan gabiltza, eta emozion festa honi askotan zentzuare musikak berak ematen dionez, galdetu barko diogu gure buruari, zerk mantentzen gaituen hemen. Eireren kantu zoragarri honekin. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz. Bertsio asko den aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixka bat aztu igande hontan, bizi osorako. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztietan, zauriren bat bistan. Edozen lekutan, zauriren bat bistan, gorputz guztietan, galtzen duzu harima. Gehiegi xilustan esan dut agerikoa, tatzaude ados. Izandako guztia lokaztu zonbat epai, zut nahiago. Zatozona eta beraztu amore eman, egon gehiago. Eta Durangoren azokak kolpe asko dakartza. Oraintxe jaso dugu, Willis Drummond taldeko Jurgi Ekizaren mezua. Kazetariok egunon, aurten Willis Drummondekin ez gira Durangoko azokan egon, baina nahiago genuen azoka amaitzean zuen gana berriz joaitzin. Oroitarazi nahi dizuegu hurrengo asteetan izanen ditugula Willis Drummonden azken 3 kontzertuak. Itzultzeko datarik ez duen geldialdia baino lehen. Abenduak 14 ostegun hontan Bilbon, abenduak 30 Hernanin, eta data ultra berezia azkena izango baita urtarrilak 5 Donostian. Esan zer, mantentzen zaituen. Ez gaude Durangoko rasaka emozionalean horrelako mezua jasotzeko, Ez. Mantentzen zaituen hemen.
Tira, bideratuko dugu sarrera zozketa bat ere, hain zuzen ere Willis Ramonen kontzertu hauetan zuek ere egoteko aukera izan dezazuen, eta bide batez azken kontzertu hauei merezi duten bultzada emateko. Zaila da, oharkabean eta prestatu gabe Willis Ramonek gure musika eszena izan duen garrantzia azpimarratzea. Bera berean pentsatu nahi dugu June, bueno, itzultzeko datarik ez zuen geldialdi batek itzulera bat aurreratzen duela nola baitez. Bai, nik uste eta aukera hortxe badagoela testuan. Abenduaren 14an ostegun honetan Bilbon izango dira, abenduaren 30an Hernanin eta oso berezi izango den azken data hori, edo, bueno, geldialdiren aurreko azken data bezala esango dugu. Urtarrilaren 5ean Donostian izango dugu aukera, egun hauetan Willis Ramontarrekin aritzeko, hitz egiteko, eta esan da bezala, beharrezko sarrera hoiek ere martxan jartzeko, baina poliki ere zera, gure esku dagoke izan duen Durangoko azokako presentziaren inguruan ere aritu nahi dugu, eta horretarako hain zuzen ere, bildu ditugu hainbat testigantza, eta testigantza horiek josiko dizkizuegu jarraian hemen gurekin. Zorian, borroska hor beste iruan, dena dago kontrolpean. Ta miresten dira oraindikan, kurba esponentzialaren erdinan, dauden neozleak nola esan. Metak ez dira laikitzen, Durangoko postu guztien artean bazen eragile edota elkartei zuzendutako kale bat. Bertan izan dira adibidez Arantzadi elkartean, AEK edota Izarkom, baita gure esku ere. Urtero ikusi ahal izan da gure esku Durangoko kaleetan zehar edo Eliza azpian egiten den azoka alternatiboan, aurten ordea arte kale bidean ikusi ditugu. Ontza handi bat mahai gainean, eta haien produktuak estandean zehar zabalduta jaso dituzte bertaratutakoak, eta lehen egunetan urduritasuna nabaria bazen ere, aurten barruan kokatzearen apostua ondo pentsatutakoa izan dela kontatu digu Unai Oiartzabal gure eskuko kideak, eta azokan egotearen antolakuntzan izan den kideak aipatu digu. Hori, ondo pentsatukoa izan dela, naiz eta buelta asko eman dizkioten hasiera batetik. Barkatu, kortea behar bezala sartzen asmatuko ote dut. Bueno, azken hilabetetan gure kidego eta bazkidekin hurrengo 2 urtetako ekintza plana lantzen ibili gara, eta ideia desberdinen artean ikusgarritasunaren ideia agertu da behin eta berriz. Eta hori lortzeko aukera bat ikusi genuen Durangoko azokan. Euskal kultura ere, euskal eragileen eskaparate bihurtu da gaur egungo azoka, eta gure esku bertan egotea ezinbesteko ikusten genuen. Aurreko urteetan, urte luzez, kanpoan ibili gara, bai Elizazpiko azokan, eta baita ere ibiltari moduan, tripontzia alde betetikan bestera saltzen. Eta aurten salto egin dugu, eta azoka barruan kokatu dugu gure postutxoa. Era berean ez dugu aurreko urtetako plangintza hori baztertu, eta kanpoan ibiltarian egon gara, eta baita ere Elizazpian. Gure esku bezalako elkarteak postua Durangoko azokan kokatzearen arrazoi nagusia Unai ondo azaldu bezala ikusgarritasuna lortzea da. Bertatik egunero pasatzen diren milaka pertsonek egiten baitute bidea postuz postu. Eta hori lortu duten ere galdetu diogu Oiartzabali. Esan bezala gure helburua ikusgarriago izatea zen, ezta? Gure presentzia bermatzea. Eta lortu dugu? Esango nuke baietz, lortu dugula.
azokatik pasa den jende guztia gure eskuren postuaren aurretik pasa da, eta bueno, hori bada guretzako ona, ez da, hemen gaudela esateko, eta bueno, pertsona desberdinekin trato izateko. Izan dugu aukera, jende pilatekin hitz egiteko, jende pilatek galdetu dugu, zein den gure hurrengo pausua, noragoa zen, eta bueno, trato hori izateko aukera izan dugu. Alde batetik, esan bezala, ikusgarritasuna, baino bestetik baita ere, helburu ekonomikoa izan du azokan egotea. Gure eskurentzako ezinbestekoa da garai hauetan tripontzia saltzea, gure eskuren diru iturri nagusia baita, eta bueno, azokan saltzeko aukera izan dugu, bai azokan, bai ibiltarian eta Elizazpiko postuan, baina bueno, hemendik aurrera tripontzia herrietan lortzeko aukera izango duzue. Badugu azki indartakoko jarraitzeko itxaso handi hontan, nirea dugu gure aurrean elkarrekin aize kontra goaz. Jandago etorkizunaren lemartzea, gure esku dago, gure esku dago, gure esku Landako gunera askotan sartu izan dira gure eskuko kideak azken urteetan, baina postuatzean egotea ez da berdina eta horrek dakarrena lehen aldiz bizitzeko aukera izan dute. Nola bizi duten galdetu diogu nahi eta ea zein hitzekin deskribatuko luketen. Esango nuke hitza ilusioa dela. Ilusio handiarekin bizi izan dugu azoka, launa handia izan da, bertan egotea, dena prestatzea, alde batetik bestera materiala eramatea, baina bueno, ilusioa sorrarazi digula esango nuke. Bai gure eskuren lantaldeari eta baita ere herrietako jendeari. Ez dugu bakarrik guk egin, herrietako jende asko etorri da txandak egitera. Eta bueno, esan beharra dago, egunean zehar gure eskuden kidego zabala egon dela atzean laguntzen ez da. Ibiltarian ibili gara, leheno aipatu bezala, egunero hor bueltaka, baita ere Elizazpiko azokan, eta Durangoko azokaren landako gunean ez da. Jende asko egon gara bertan lanean, ez duen baten, baina txanda asko izan dira, eta bueno, txanda guzti horiek lotzea erreza izan dela esango nuke, ez da? Jendeari ilusioa piztu dio Durangoko azokak. Ilusio horren bidez, aipatu duen bezala, herrietako jende ezberdina mugitzea lortu dutenez, hainbat tokitan presentzia izatea lortu du gure eskuk. Argia edotan naizenek bezala, Elizazpiko txokoan ere salmentatan eta elkarrezketetan aritu ziren, unaiek aipatu duen bezala, Durangoko azokarekin batera, Artisau azoka eta Elizazpiko azoka alternatiboa ere ospatzen baitira. Kanpoko Elizpeko azoka horrek badu garrantzia, badu bere xarma baita ere, bertan eragile desberdinak elkartzen garelako, eta bueno, beste mota bateko produktuak saltzen ditugulako. Barruan produktu kulturalagoak saldu ditugu, 10 urte baino ez laminak, tripontziak, kuadernoak, eta bueno, horrelako materiala saldu dugu, eta kanpoan gure kamisetak, ikurriñak, nafar banderak, eta bestelako material bat. Eta bueno, guretzako garrantzia izan du bertan egoteak. Durangoko azokatik pasatzen den jende guztia, gero badoa herrira, eta bueno, Elizabetik pasa, eta bueno, gero kaleetan zehar ibiltzen da, ezta? Eta bueno, hor beste topagune bat izan dugu, eta bueno, aukera izan dugu egoteko, eta bueno, baita ere garrantzitsua iruditzen zaigu bertan egotea. Eragile, idazle, ekoiztetxe, musikari, edabide, antolatzaile eta herritarrek egin dute 58. Durangoko azoka. Fantasia pixka bat izan dugu, baina errealitatea ere bertan izan da. Lurralde guztietako jendea izan baitugu bertan, gure hizkuntzaren bueltan sortutakoak saldu eta erosten. Herri bat sortu da landako gunearen inguru guztian zehar, baina ala sentitu du gure eskuk ere, kulturak herri egiten gaitu? Nola ez.
euskal kulturak herria egiten du, ezta? Bai, argi dago baietz. Herria mugitzen ikusi dugu Durangon. Pertsona pila bat ibili dira alde batetik bestera, jende desberdin pila bat, herri askotako jendea, eta bai, egiten du herria Durangoko azokak. Eta bueno, Euskal Herriari ekarpen handia egiten diola esango nuke. Gure komunidadearen txoko nagusi bihurtu da, eta bueno, bertan elkargune ezinbestekoa bihurtu zaigu data hauetan Durangoko azoka. Eta bueno, bai, bertan egotea gure esku, bueno, guretzako beste pauso bada, eta bueno, Euskal Herriari, gure ekarpentsoa egiten saiatu gara. Etorkizuna hautatu ez besterik, hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Hemen gure eskerrona, Unai Oiartzabali, gure eskuko kideari, Durangoko azokan herrigintzan jardun duten horretan ere bere valorazioa helarazteagatik, eta aurreratuko dizuegu. Minutu gutxi barru Willis Ramontaldeko Jurgi Ekiza izango dugula gurean, zustean harrapatu gaitu Willisen berri honek, euren azken kontzertuak, geldialdi mugagabe edo datarik ez duen geldiune baten aurretik, eta eurekin hitz egin nahiko dugun arira eta bide batez aurreratzen dizuegu ere. Ostegun honetan Bilbon izango den kontzerturako sarrera bikoitza ere zozkatuko dugula, baina segituan kontatuko dizuegu Jurgiren laguntzarekin. Ardezagun bidea gure esku dagota, Milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkina lantzaren langabetu ikartzen. Nekazari langile, musikari idazle, erretiratu Eguerdiko edo goizeko 10:40 minutu, segituan 10:45 izango dira, eta esan da bezala, segituan Jurgi Ekizarekin ariko gara, gaur goizean, Durangoko azokaren ajean kulturgintzaren olabait astinduko duen berri honen inguruan, azken 3 kontzertuak mugarik ez duen edo itzulera datarik ez duen geldialdiaren ostean. Segituan izango du Willis Ramontaleko abeslaria gurean bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ba, duela minutu gutxi aurreratu dizuegun bezalaxe, alaxe jaso dugu jakinarazpena, alaxe jaso dugu Willis Dramontarren mezua, eta mezua jaso alare kontatu dizuegu. Bagatoz, Durangoko azokan egotetik, bagatoz, antxe bizi izaten dugun euskal kulturaren festa hartatik, nolabait bihotzak goxatuta, nostalgia puntu batekin, aje emozionalarekin, nekearekin, lo gutxi eginda, parranda batzuk eginda eta bezarka asko eman da, eta notizia bera sartu zaigu horrela, zeharka eta ez ustean, baina Willis Dramonek jakinarazi digu aurten ez direla Durangoko azokan izan, baina nahiago zutela azoka amaitzean gu gana jo, eta alaxe oroitarazi digute, kontatu digute, urrengo asteetan izango dituztela Willis Dramon bezala azken 3 kontzertuak. Itzultzeko datarik ez duen geldialdia baino lehen. Ostegun honetan izango dira Bilbon, haueko 9:30 kafe antzokian izango den kontzertuan, abenduaren 30 Hernanin, eta data oso berezia, ultra berezia, azkena izango baita, urtarrilak 5 Donostian, eta notizia jaso bezalaxe eta irratiak ematen duen azkartasunean, Jurgi Ekizari proposatu diogu, norberak kontazi ezagula, zartxo bai gehiagonen inguruan, eta telefonaren bestaldean dugu Jurgi Ekiza, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Egunon, gaizko bitagatik. Tira, alaxe harrapatu digu, kontatu dudan bezalaxe, Jurgi, zuen notizia honek, baina pentsatzen dut taldeak aspaldi eskuartean edo buruan bazuen erabakia izan dela, eta gaur helarazi diguzuela azken 3 kontzertu hauen aurretik. Bueno, nondik nora erabakia edo zerbait gehiago kontaba daiteke, akaso besterik gabe taldeak behar du atxeden aldia, baina tira, aspalditik buruan zenuten zerbait izan da, nola izan da? Bai, azken finean dola ez bat hilabete izan zen, ura baino olean edo, erabaki genuen diska horren hori, ala ere diskaren bira ez irautea 2 urte askotan egiten den bezala, baizik eta urte bakar bat, arrazoen pertsonen gatik, diskantxo bat hartu behar genuen urte astapenean, eta gero, hartu pentsatu genuen obezela ez pentsatzea noiz bueltatu eta zer egin ondotik. Egia esateko hori iragarri genuen astapenetik, gaur iragarri duguna, da pixkat berriz aipatu dugula, baina hori iragarri genuen, banan batez ere dramatikoa ipini gabe, eta beraz eurazko horrengatik ere ez zuen olako hainbeste oihartzunik izan berriaz, eta jendeako ikusi zuen pixkat bira amaieran normal bat bezala. Sentitzen dugu beharra gelditzeko, dola 10 urte egin genuen bezala, dola 10 urte azken finean 2 urte eta gero bueltatu ginen, hor ez dakigu, adina ere hor dago, beraz ez dakigu 2 urte den buruan zertan izango garen. Baina, bat ez ere nahi genuen, pixkat beldu ginen amaitzea honekin, eta gero gure zaleak edo zuek bezalako prentsa edo mediak gure onduan ibilidirenak astapenetik, beldu ginen ondotik oartzea, eta gero damutzea azken kontzertuan ez egotea. Azela baki genuen berriz abisatzea, esan ez, hauek dira azken kontzertuak, eta dramatikoa ipini baino, nahi genuke dena 3 kontzertu hauek ospatu, zinez bestak izatea, eta beraz nahi genuen berriz azpimarratu kontzertu hauek heldu direla, eta orain dela azken momentua sagerak ere hartzeko. Pentsa, Jurgi, dramatiko jarri etzinaten eta dramatiko jarri etzinatenez, akaso ulertu nahi ezkenuelako ere, ezkenuen ulertu hau gertatuko zenik, pentsa hemen oso Willis zaleak garen asko bagaude, tartean gure bulegoan hementxe ikusentzunezkoan lanean Imanol González Gurrutxaka, gauzak kantuaren bideoklipa zuekin ondu zuena, eta bera ere holaxe ez ustean, eta dan batean harrapatu du. Baina tira, guk ere ez diogu honi behar ez duen dramatismoa jarriko, gero arte bat bezala hartuko dugu Willis Dramonen geldiune hau, eta alderik positiboenari helduta jarriko gara, Jurgi, ze azken 3 kontzertu badauzkagu behar bezala gozatzeko, eta horien artean lehenengoa, ostegun honetan bertan da, esan da bezala, Bilboko kafe antzokian, gerora, beste 2 data horiek ere badaude horra, ipatu dugun bezalaxe, hortxe iritsiko zaizkigu, batetik abenduaren 14an ostegun honetan Bilboko kafe antzokiko, bestetik abenduaren 30an urtea agurtu aurretik Hernanikoa, eta urtarrilaren 5 Donostiakoa. Lasaiago ziur, eta akaso oraindik pendiente daukagun entrevista akustiko hori eginez hemen bigarren kafean hartuko dugu kafea, baina ostegunera begira Bilbo sarrera bikoitza jarriko dugu zozketan hemendik bigarren kafetik, jende animatu da dira. Ze kontzertu topatuko du jendeak, uste dut notizia honek bapatean emango diola, ez? Beste
Bueno, agur zapore hori Jurgi eta kontzertu oso berezi izango da ostegunean Bilbon biziko dena. Bai, guretako berezik izen, eta guk esan bezala ez geroen dramatiko epinina, eta beraz guk ere saiatu gira kontzertu hauek normal ikusten, beste bat bezala. Beran hor hartzea igual momentukot, ez dakit noizko, imaginatzea izaten aldera gure azken kazantukia oso berezia da, zeren eta kazantukia izan da areto bat astapenetik biztatu duguna, kontzertuz, albomez, bida bakoitzan joestu dugu bederen behin, kontzertua behin kazantukian, eta bai, badugu harreman oso berezia, beti badu 10 urte izan dugula gure bigarren etxea dela, eta beraz, bitxira imaginatzea azkena dela. Gero kontzertua berezia izango da bai, lehenik telonero bezala Joseba Irazuki gomitatu dugulako, bera ere pizkat, Willis Drummond abentuaren partaide izan baita hori parte izan da urteetan zehar. Eta gero gu prestatu dugu kontzertu luzeago bat txenen dugu, neko ordu bat erdi minimo, gure diska guzietatik kantuak hautatuz, eta hau da bizkat ideia, ospatzea bizkat gure bilbidea azken kontzertu hauetan, eta albezan ondo ospatzea. Osteguna ere hautatu genuen gu grata, egin genitu lehen kontzertuak kazantzukian, ostegune izan baitzilean olako euskal taldean gaua zen garaian eta hori, eta beraz, nahi genuen berriz amaitu idei honekin, pizkatola, eta beraz hori, beratzietan ateak izango dira, beratzek erditan Joseba Irazuki, eta gu 10 inguru hasiko gira, 10 eta laurden, albezan goizik, albezan luzaz jotzeko. Kontzertu berezia zalantzarik gabe ospakizun modura hartuko dugu, hau, dramatismoan ezkara guroriko, Willis Drummond tarrak zeuek espazarete dramatismoan murgildu nahi izan. Beraz, kontzertu bereziak gero arte berezi bat, ostegun honetan Bilboko kafe antzokian izango den kontzertu horretan abiatuko dena, eta esan da bezala guk bigarren kafetik 2 sarrera izango ditugu zozketan, momentu ontatik hasita, segituan tartetxo bat hartzen dugularik, sare sozialetan ere elkar banatuko dugu zuekin entzule, eta tira, galdetuko dizuegu, zein den Willis Drummonden bidean gogoratzen duzuen momentu bereziena, anekdota, pasartea, kantua, zuentzat garrantzitsua izan dena, eta guztien artean zozketa egingo dugu asteazkenean bertan, zuek zuen sarrerak zuenak direla jakitun, balen bailen antola zaitezen, baina bestalde esan behar dizuegu entzule, ez zaitezela zai izan. Zozketan parte hartuta ere, sarrerak eskuragarri dira, Kafe Antzokiaren webunean esango nuke Jurgi daudela eskuragarri, ezta? Hori da. Kafe Antzokiaren webunean, eta gure webunean propioan ulidugun.neten noski linka zuzena dago, beraz, esala apitza. Jurgi Ekiza, eskerrik asko guretzat tartetxo hau hartzeagatik, zozketan martxan jarriko dugu, ikusiko dugu elkar, ziurrenik Bilbon bertan, eta esan da bezala, gonbita badugu aspaldi, Gartxotun Zain Letona lankidearen bidez ere gurean instrumentuak hartuta egoteko, eta kaso baliatu barko dugu, azken txampau horrelakorik egiteko. Abenduan egon berritzateken nagoek ez, tekil lortuko dugu, oso demora gutxik garatzen zaiguna, nok daki, aipatuko dugu antelafikat. Saiatuko gara, eskerrik asko eta besarka da, Jurgi. Eskerrik asko zuai, gero. Gaituen loturan horrek dudarik gabe egiten harreman hau hainxendo uste zenuen ez duela deusera ikin nahi baina denbora da benetako zementu bakarra uste zenuen ez nuela deusera ikitzen bainan konpartitutako une bakoitza harri bat da ez dago enkari gure artean ez dago kontraturik ez dago zenbakiri gure artean ez dago eta ez dugu behar ez dago enkari gure artean ez dago kontraturik ez dago zenbakiri gure artean ez dago ez dugu lokarririk aterik itzen materik behar badugu aldi seina lehau elkarrekin ez gira beldu
Zein da oroitzen duzun Willis Drummonden momentu bereziena, zein da zuretzat garrantzitsu izan den kantua, zein da anekdota, zein da urte hauetan zuretzat gordetzen duzun une horixe da, luzatu dizuegun galdera, segituan gure Instagram kontuan ere izango duzue, gure WhatsAppean ere, 688 zazpibi boslau zortzi lau telefonoan, 688 zazpibi boslau zortzi lau telefonoan, helaraz dezakezue zuen erantzuna Willis Drummond sarrerak eta jarri guzue zein den zuentzat. Eurekin goratzen duzuen unea, ez da agur bat, gero arte bat da, hori argi utzi digute, baina tira, bai, naiz eta nolabait, da Jorgik izak alaxe kontatu digunez, hau nolabait jakinarazi genuen, baina ez dakit gogo faltagatik ez genuelako horrela izatea nahi, ez du oso buruan izan eta, batean gogorarazpen honek iaia notizia edo berri itxura hartu digu, eta dauzkagu iruda eta esan da bezala, lehena ostegun honetan, Bilboko kafean zokian, bi sarrera zozkatuko ditugu zuen artean, une honetan eta alaxe kontatzen dizuegu gure txatean, eta Willis Drummond Hernania datozte, ostras, haze albistea dio Gorkak, jungo nahi sarreren bila, non da zozketa? Zozketa hemen Instagramen, eta txatean, eta gure WhatsAppean, eta gure bide guztietan, gure plataforma digital guztietan ere erantzuten badiguzue, zozketan parte hartuko duzue. Zer gogoratzen duzu Willis Drummond eta zein da zuentzat kantu garrantzitsua, horixe kontatzen badiguzue, guk asteazken goizeko saioan esango dizuegu nor den irabazlea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaleko 7:00. Naiz irratian. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikari. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. 10 segundo eguerdiko 11:00 izateko eta gu bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe dugu Egoi Belategi lankidea. Egoi Belategi, egunon? Nire Gaza aldetik azken ordukoa Israelgo indarrek areagotu egin dituztelako Gazaren aurkako erasoak azken orduetan Estatu Batuek Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluan sueten humanitario bat eskatzeko ekimena blokeatu ostean. Gazako ospitaleak bombardatu ostean orain Israel frankotiratzaileen bidez jazartzen ari zaie osasun instalazio horietan daudenei eta horiek kolapsatzear omen daude Gazako osasun ministerioak ohartarazi duenez. Esan behar bertako osasun ministeriaren bozeramaletako batek Gazatik bertatik egoeraren larritasuna salatu duela Israel gaixoen eta osasun langileen aurka ari delako jotzen bere hitzetan. Esan behar baitere, bien bitartean Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak Joe Biden presidenteari eskerrak eman dizkiola, hain zuzen ere Gazako zerrendan suetena eskatzen zuen Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluaren ebazpena blokeatzeagatik. Aurrera egin beharrean gaude entzuleok, esango dugu lan arloa, Tubisako langileek, Gasteizko hiri garraioko udal enpresako langileek mobilizazioekin jarraituko dutela zerbitzu publikoa eta lan hobekuntzak aldarrikatzeko helburuz. Gaurkoan, lanuzte partzialak eduki dituzte egindakoak dagoeneko goizeko 5:00 9:00 burutu direnak. Eta lan arlotik beste kontutxo bat ere aipatu behar, aste osoko grebari ekin baitiote gaur goizean Euskal Autonomia Erkidegoko
gizarte ekimeneko ikastetxetan, ELA, Estelas, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek deituta. Hitzarmen kolektiboa berritzeko greba deialdi berria egingo dute, urrian beste 3 greba egun egin baitzituzten. Aurreko hitzarmena sinatzeko 29 lanuzte egin behar izan zituzten gainera, aurretik ere langileek. Esan behar baita ere, goizeko 11:30 deitu dituztela langile hauek, sindikatuen babesaz noski, elkarretaratzeak eta mobilizazioak Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan. Politikarloan, besterik gabe gogora ekartzea baita ere, eguerdiko 12 deitu duela EH Bilduk, premiazko agerraldia, horrekin bat egingo dugu noski informazioaren ariaren bigarren edizioan eta informazio praktikoarekin amaiera emango diogula. Lehenxeago aipatu dizuegu, ohiko autopilaketak osatu direla Bilbo handian, bada, bertatik baieztatu dezakegu, amaitutzat jo dituela trafiko zuzendaritzak. 11:02 minutu beraz, onaino momentuz, berriz ere, konexioa bigarren kafeari, eguerdiko 12 buelten izango garela, esan bezala, informazioaren ariaren bigarren edizioa. Eskarrik asko Egoi Belategi eta barkatu entzuleok, bai, badirudi arazo teknikoren bat izan dugula eta ezkenuela Egoi behar bezala entzuten, baina uste dut azken ordukoaren berri izateko moduan behintzat aritu garela. 11:02 minutu eta guk Durangoko azokari begira jarraitu behar dugu, June, ze askorako emandu azokak eta han egon garen 5 egunetan gauza asko gertatu dira. Bai, esan bezala, ez, kontzertuak, hitzaldiak, erosteko aukera izan dugu, eta barruan ginenek, nik uste topatzen genuen edonorekin hitz egiten genuela, tartetxo bat baldin bazen ere, korrika eta presak alde batera eta bestera, baino nik oso argi daukat erabili dudala hitz bat asko Durangoko azoka osoan zehar, baina hori aipatu baino lehen zuri galdetu nahi nizun, zuk zein uste dezu erabili dezula gehien, ze hitz izan da gehien erabili dezuna? A ber, uste dut gehien erabili duena Palentino izan dela. Bale, izan daiteke beste bat. Bale. Baina gehiago nahi dituzu, ea esmatzen dudan. Bai. Vale, Palentino. Nostalgia asko erabili dugu. Hotza, lehenengunetan batez ere erabili genuen, gero ja ez. Ez nuen otzik pasa. Nekatuta, edo nekatutak asko erabili dugun hitz bat izan da. Eta jendearekin topo egiten zenunean, hola, elkarrizketa, bi esaldiko elkarrizketa horietan, nola bukatzen zenituen elkarrizketak? Zeintzen azkeneko hitza normalean. Gero ongo gea. Vale. Zaindu. Neria, animo. Animo izan diteke. Animo de xente jaso ditugu, bai, egia da. Animo egon da hor, bai. Bai, nik topatzen nuen, edon horrekin bukatzen nuen esaldia esaten. Bueno, animo. Norbait baldin bazen ikustera etorri zen, edo erosketak egitera etorri zena, aldatze zen eta ondo pasa izate zen. Baina nik uste bertan lanean ginen guztiekin topatzen nintzen bakoitzean, bukaera zela, bueno, animo, gero gaude. Bai, izan daiteke, hemenik izan dute kaixo, bai, kaixo ere asko erabili dugu, baina tira, kaixo eta bai, horiek... Bai, eski, bale, hola jartzen baldin bagea, bai. Pixkat aratago joan da, kontzeptua edo bilatuta, animo izan daiteke, bai, nik uste nekea ere, bai, Bai, normalen nekea animo eta nekea nahiko lotuta daude, egia da, hotza lehen egunetan, nostalgia azken egunetan, izan dela gehiago, eta bai, nik nekea esango nuke esaldi, hasieran, konbertsazio hasieretan edo izaten zela, jendeak galdetzen zidalako. Zer moduz, nekatuta. Xixkoinda. Bai, ondo baino, nekatuta. Hori zela denena. Bueno, egun hauetan hainbat sortzailekin aritzeko aukera izan dugu, eta horietako batzuk bildu nahi ditugu hurrengo minutuetan zuekin, esaterako asteazkenera jotzen badugu, Lilo taldeko kideak izan genituen gurekin, eta izan da alako, ez da git, deskubrimentu horietakoa, nik enituen oso kontrolatuta Durangoko azoka iritsi, eta hor playlisten ikusi nituen arte, eta euren, lehen lan luzea, nora goazen jakin gabe, aurkezu zuten zuzenean ahotsenean, eta ahotsenera joan aurretik, gurean ere izan genituen, eta hause kontatu ziguten. Gogorra baina polita, ze hasiera batean gogo handiz hasi ginen, gero pandemiak harrapatu gintuen, bakizu Lilon horrelako punteria txarra dugu, baina gero gogoz berrartu genuen, eta orduan gutxinaka modu natural batean, kantak jaio ziren, eta argi genuen diska kaleratu nahi genuela, euskal musikaren eszenan espazioak irabatzen nahi genituela, eta gutxinaka eta lan handiarekin, pixkat horretara hurbiltzen ari gara, eta azkenean hori nola lortzen duzun ikusta, pozgarria da, ez? Lan handia dago atzetik, egia da momentu zaiak zein politak egon direla, baina, behin diska eskutan duzula, momentu zaien eta ez zara oroitzen, eta bakarrik sentsazio politekin gelditu zara,
eta hori indarrarekin lanean jarraitu nahi izateko, eta holaxe bizi dugu. Holaxe bizi izan dute Durangoko azoka eta lehen diskonen kaleratzea. Bueno, ez da makala, lehenengoz Durangora joan, talde nolabait hasi berri xamar batentzako, ahotsenean jotzea, gainera antxe eurekin bate topo egin nuen, ez dakit ze kontzertu bukatu eta eurak hasi edo alderantziz, asteazken ero horretan, eta soinu frogetan, eta piano azkar montatu, eta bueno, aipatu dugun hobetan, ahotseneak sortzen duela lako estresa, eta antxe ibili ziren, eta uste dute, bueno, gustora asko ibili direla. Eurak hasi berriak, ez hainbeste gure urrengo protagonista, ze antxe ibili da, bueno, bere 10. Lana izan den horrekin, eta Jon Arretxek ere, aurkeztu zigun, esan zigun urrengoan pentsatzen ere bazebiela, baina, hoxe kontatu digu bere Durangoko azokan izan duen Musker Amarruak liburuaren inguruan. Bai, edo helburu teorikoa ez izan arren, berez dator hori, ez? Niri beti gustatzen zait historioa kokatzea ondo ezagutzen duan lekuan, eta hain zuzen egiten dut, behin irabakita Las Palmasen kokatze historia, han egon naiz aurten 4 aldiz egon naiz irletan, gaina itzaki polita da bide batez, ez? Lanera noa, eta dokumentatu behar dut, ez da gizer, baina oso gustora sentitzen naiz, han ibiliz. Eta, garo, bunker gune hori oso ez ezaguna da, jendearentzat, turistek erut ezagutzen hori, eta irudituritzaidan, oso mundu interesgarria, eta gero irakurleak igertzen da, idazleak ezagutzen duenean paraje bat, eta gaur egun joera pizka badago batzutan Googleen bidez edo osatzeko gauza batzu nobeletan, nik seguruago eta gustorago sentitzen leku ondo kontrolatzen dudanean. Eta horren handik ibili naiz, ibili, ez da gizema kilometro egin ditudan, eta hon deskribapenak egiterakoan, irakurlean ikustot sentitzen dala holan, ondo kokatuta. Musker Amarruak kokatu du, Kanariar irletan, eta, bertan ibili da, Las Palmasen Jon Arretxe behar bezalako deskripzioak egiteko, eta hori da, gurekin elkarbanatu zuen guztiaren zatitxo bat, nahi balin baduzuen, naiz irratiaren webgunean, sartu bigarren kafean, eta hor dazkazue, ia egunero egin ditugun elkarrizketa guztiak, edo behintzat askotxo osorik entzun al izateko, eta bestela, gure YouTube, Twitch, Facebook, edota Twitter plataformetan, azken 5 egunetako saioak osorik. Ostegunera iritsi ginen, eta ostegunean berriz ere presentzia handia, musikariak, idazleak, protagonista mordoa, eta anote mintegi izan genuen gurekin, Moxal taldeko liderra, edo bakarlaria, audienz taldean aritutakoa, eta Nabar disko berria aurkezten zuena, aurkeztu zuen, bai gurean eta baita hotxenean ere, antxe izan ginen, bere, gitarra elektrikoa, loop batzuk, irratizar bat, gauza berezia egin zuen Moxalek, eta hauxe kontatu zigun lanaren inguruan. Bai, lehenengo diskoa egin nuenean, lehenengo lan luzea, kolaborazio askorekin egin, asko guztat idea hori. Abestiak oso zabal planteatu eta beti dekot buruen, norekin, norantza joz, ez dakit uste bat aberazgarria, divertidoa, beste batzutan reto bat moduen da, baina zuk esan duzun moduen oso heterogeneoa da, zentzuen iturri ezberdin asko deko zela, testura ezberdin askokin, eta gero, hor esan dutera, grabe dugut, parte batzuk niretzean lanketa gehiena, baina gero Bizeren eta lokalean bebai, Aitor Etxebarrian lokalien beste parte batzuk, eta gero hori dana, batzen da, astebete eta pikuko prozesu baten, Tiopete Estudiotan Jose Lastrarekin. Eta hor, emoten da, heterogeneoa dan hori, homogeneizetako prozesua. Hortxe Moxale kontatu zigun nola izan den sorkuntza prozesua, ze esan da bezala badago elektronikatik, badago organikotik, kantu batzutan erritmikak, elektronika, edo behintzat sintetizagailuen presentziak, geruzak, estudio ezberdinak, lan ezberdinak, gero dena pixka bat batu txukundu, eta guztiari olako homogeneidade bate ematen saiatu zirela. Moxal ere izango dugu gurean elkarrizketa akustikoetan urrengo aste hauetan, beraz, bera ere lasaiago eta luzeago entzuteko aukera izango dugu, baina lasai eta luzere aritu ginen Xabier Mendigurenekin. Oso latza izan da, aurkeztu du Durangoko azokan, Jose Arregiri ilostean Zizurkil Goierrian ezkutuan egin zizkioten argazkien historia berrera ikitzen duen novela laburra, eta hango Juri Ezeizarandiak
entrevistatu zuen, tartetxo edo haren adierazpen hau, ekarri dugu gaur laburpen modura zuenera. Bueno, historia ezagutzen nuen, ezta? Eta justu, aurtengo martxoan, egun batean, nire emaztearekin nengoen Zizurkilko goiko Samilian eskolaren atarian, eta antxe ikusi nuen, amestoiren alaba bere umea jasotzen eskolatik. Eta nire emazteari hasi nintzen esplikatzen nortzan Vicente Amestoi eta nortzan Jose Arregi, eta oso komplikatua iruditu zitzaidan 5 minutuan dana ondo azaltzeko, baina historia hor buruan neukan, eta zer, baina hau kontatu beharra dago. Hau da, bizi izan zutenek, garaiura bizi izan zutenek eta gogoratuko dute, baina beste askok ez dakite, eta nik uste transmititu beharreko historia dela, historia ederra delako, ikaragarria da, bildurgarria da, baina hunkigarria ere bai, era berean, ezta? Eta alaxi jarri nintzen. Ez dakit gordin kontatu dudan, kontatu ni berez ez naiz kazetaria edo saiak eragilea, fikzioak egiten ditu normalean, ez da? Novelak, ipuinak, umentzako kontakizunak, eta kasu honetan ordea, erabaki nuen fikziori gabe kontatzea, ez da? Kronika baten moduan, naiz eta hasieran batez ere literarioki modu dotore edo liriko batean dagoen kontatuta, ez da? Gaiak eskatzen zidan horrela kontatzen ikuste. Bada pelikuleroa, baina egiaz gertatu zen. Xabier Mendigurenek hause kontatu zigun. Egia da, egunak aurrera joan ala, gero eta artista gehiago, gero eta, protagonista gehiago izan genituela, eta tartean Felix Arrieta gurean izan zen ostiralean, gogoan dute, goiurik ondo ezagutzen du, bere irakasle izandakoa da, eta zaintzaren ariak liburua aurkezten ari zen Durangoko azokan, gainera, goizean goiz izan zuen bere lanaren aurkezpena, eta gustatu zigun nola kontatu zigun bere hainbat ikasle ikusten zituela Durangoko azokan, gero ikusi nuen, Izarorekin, ikusi nuen Jokin Gilizagaztirekin, enogeneko bateria jolearekin, eta uste beste hainbatekin ere, eta tira, liburuaren inguruan aritu ziren, zaintzaren aferaren inguruan, eta hause azpimarratu genuen. Nik uste ez, beranduegi izan daiteke pertsona askorentzako, beranduegi izan daiteke orain arte zaintzaz arduratu diren emakume asko eta askorentzako, egia da, beranduegi da, baina uste dut ez gaudela momentu txarrean eraldaketa hauek egiteko. Ni oso baikorra izaten naiz orokorrean, agian baikorregia, baina esango nuke momentua ez dela txarra. Momentua ez dela txarra, kontzientzia sozial bat badaukagulako, momentua ez dela txarra gure erakunde publikoek kontzientzia hartua daukatelako, eta momentua ez dela txarra, besteak beste, erkidegoan hauteskundeak izango ditugulako hemendik gutxira, eta horrek ere baimenduko digulako seguraski beste aldagai batzuk pertza honetara sartzea, ezta? Eta uste dute horrek ere momentua aprobetxatzera eraman gaitzakela. Berandu egiote zen, zaintzaren paradigma aldatzeko, galdetu zion Goiuri Zarandiak eta Felix Arrietak, esperantzatik edo behintzat oraindik garaiz garenaren sentsaziotik erantzun zion, naiz eta onartu zigun, ez? Berandu, bada hainbat jenderentzat noski, baina tira, orokorrean hartuta aldaketa horretarako garaiz izan gaitezke. Beste gonbidatu bat gurean izan genuen Irati Goikoetxea nor liburuaren arira hain zuzen ere, eta arekin ere solasaldi goxoa izan genuen hause kontatu zion Julen Goikoetxea lankideari. Liburua irakurtzen eta horria pasata hitzak nun daude ez, nun hasten da kontakizuna eta dagoeneko kontakizuna hasia dago eta kontakizuna zurea da esateko modua da irakurleari. Bestetik bada pixka bat deseroso sentiarazteko modu bat ere ez, isilunek, zuritasunek, txuriunek, deseroso sentiarazten gaituztenik zer egingo dut honekin. Eta hortara animatu nahi da, gonbidatu nahi da irakurle ez, egin zerbait honekin, zuk nahi dezuna, nahi badezu zurian utzi, ia zuri dauden horriok, nahi badezu zerbait idatzi, nahi badezu zerbait marraztu, egin zure liburu propioa ez, nor bakoitza dagoen bezala, bat eta bakarrak garen bezala, nor liburuak ere irakurlearen eskuetan bat eta bakarrak dira, norberak eman ahalko diolako nahi duen moduan liburu horri forma. Galdera asko daude eta uste gutariko bakoitzak ere galdera asko ditugula, geure buruari egiteko eta ingurukoei begira galdera horiek egiteko. Eta horretarako aukera eta abagunea ere bada liburua, lehenengo horrialde zuri, ia zuri horietatik hasita bai.
Irati Goikoetxeak hauxe kontatu zigun nor liburuaren inguruan, eta beste idazle, naiz eta musikari bezala ezagunagoa dugun, Lide Hernando, Lier taldeko eta Bele proiektuko abeslariak, izotzura orkestu du Durangoko azokan, aspaldi dakite Lide bazebiela eskuizkribu batekin bueltaka, edo, bozeto moduko batekin, eta bazuela liburu bat eskuartean, eta izotzura orkestu du Goiuri Ezeizarekin aritu zen. Gurekin ere aritu zen, Lide Hernando, Botafomeiron, baina hori beste kontuak dira, liburuari buruz hauxe kontatu zion. Oso polita izango litzateke. Ez dut erantzun bila idatzi, baina oso polita izango zen bapatean oietakoren baten mezu bat jasotzea. Irakurri de liburua pilo bagoatu naiz, postutaz edo elkarrekin partekatu genuen momentu horretaz, ez? Zeni oso romantika naiz orokorrean, baina nire romantizismoa doa, esan dezun, bikotezentrismotik nire laguntasun, adiskidetasun harremanekiko oso romantika naiz, eta asko gogoratzen ditut, batzuen momentuak, super politak izan ziren momentuak edo garaiak, eta asko botatzitu faltan, naiz eta gero egia den egunerokotasunak eramaten nauela, ez hartzea eta idaztea, edo, ez? Esatea, zer moduz, ez? Lide Hernando kontatu ziguna eta esango nuke ostiralean bertan, ez? Larun batean aritu ginela Miren Agurmea berekin, itzulerak lanaren inguruan, oso polita izan zen haren epitafioaren inguruan kontatu ziguna, eta nola bere semeak esan zion, zuk idazten jarraitu zenuke edozein bizitzetan eta edozein modura, eta berak ere onartu zigun, berarentzat biziak zentzua hartzen zuela idazten. Miren Agurmeabek hau ere kontatu zigun, baina ez da gizargatik, hemen ari nahi entzun nahi ez dudan. Orain, bai Miren Agurmea beren gure entrevistako zatitxoa. Aizea liburu honetan elementu simbolikoa da, eta bi alderdi ditu, ongia adierazten du, baina baita gaizkia ere. Kontuan izan behar dugu, liburu hau moralista izan ezarren, morala eta batez ere sineskera katolikoa oso indarrean zegoen garai batean kokatuta dagoelako. Orduan Aizearen bidez, alde gizakion bi alde horiek simbolizatzen nahi izan ditut. Eta Aizea bezain garrantzitsua denbora da. Izenen edo atalen izenburuetan denbora agertzen da askotan, hain zuzen ere denborarik gabeko denbora batean kokatuta dagoelako istorioa, eta aldi berean 21. Mendeko garraitzeta denbora gelditu den herria delako, ezta? Katalinentzat. Orduan, Aizea eta denbora bi daukate pisu simbolikoa. Aizea eta denbora, egia esan solasaldi oso interesgarri izan zen, Miren Agurmea berekin goiurik izan zuen hau, nahi baduzu, gure webunean ere badago oso sorik entzuna alizateko, eta antxe, nola baite joaten da, aztertzen, azaltzen, edo bintzat gako batzuk ematen, itzulerak lanaren inguruan. Beste bisita berezia, antxe izan genuena, eta inzuzen ere Perlata, punkaren bestaldean dokumentala, Perlata taldeak osatu duen dokumentalaren inguruan, emakume nekaezina, musikari erraldoia eta luze eta sakon, kontatu zigun, Jesusik zein izan den bere ibilbide musikala, ze irakaslerekin aritu den, ze pasio mantendu duen, hainbat eta hainbat gaztei, musika erakutsi eta batez ere, kaso, bera dineko emakume baten gande, espero ez den musika estiloen inguruan ere aritu zitzaigun. Musiki izan da niretako zoragarria. Hasi nintzen 19 urtekin, eta joan nintzen profesore pilo bat ipini nintzen, esango profesoriako ez. Bai, lehenengo hasi nintzen arrasaten, Don Justo Munarri izan bandako arrasateko lagilea. Eta arekin hasi nintzen 8 urtekin solfeoa eta pianoa, Esturixetan. Eta gero joan nintzen, esaminetan 12 urtekin Zaragozara. Arekin eneuen 4 urte pianoa eta solfeoa. Eta gero bera hil zan, eta segin neuen Joan Arzamendikin. Bebaitza da direktoria arrasatekoa. Eta arekin bukatu neuen 19 urtekin karrera dana. Gero, guztetak gatu bebai asko gitarria. Eta lehenengoko mutikoak etorten zienak, neuen
pianua, kanto koral, eta solfeoa. Eta ja, hasi ditzen ja, gitarrakin, eguten. Gitarrako profesoria zan Bitori Xekua. Eta gero, bebai, horrekin egon nintzen 4 urtero, eta gero, beste profesora bat izen zan, Miguel González Bastida, direktoria Bergarakua. Gero, guztetek gate bebai asko txistua. Eta hasi ditzen bebai txistua. Kondemetri Uriarte, atxabatakua. Osa, ibilinaz, denpora guztia ikasten. Eta gero, joan nintzen bebai, Francisco Escudero, eta arekin jeneuen, harmonia, kontrapunto, fuga eta komposizion. Dagoizak. Eta gero, neukaten nien 50 urte, etorten ziren mutikuak eta nik ez nekixen gitarra elektrikoa joten. Eta joaten ziren beste arrastet musikalera Esturixetan. Eta nirekin eziliken. Orduen joan nintzen egun baten, Donostiara eta profesor batekinan hasi nintzen ikasten gitarra elektrikoa. Eta gero bajua. Osea, egin danetatik. Erakutsi, baina bizitza guzti ikasten ere pasa duzu. Claro. Esturixetan eta gero klasiak eguten. Baina oso derto, Ederto. Oso zoragarria izan da. Zoragarria, Jesusi Etxebarria, amatxo maitia. Bai, ama. Baina, hor, aipatu dituen izenak nik inoiz, desente helduagoak direnei erentzun izan dizkiet. Euskal Herrian izan diren pixkat irakasle referente horiek, Francisco Escudero aipatu du. Emakume honek egin duen bidea zoragarria da, eta nik uste dokumental hori ikusteko beharra ere nolabait piztu zigutela. Bueno, nik ezin izan dut ikusi, bai Julenek entrevista prestatzeko, baina ikaragarria emakume honek eraman duen bidea, eta nola gaur egun gazte talde batek nahi izan duen ari aitortza bat egin, eta haren bizitza dokumental batean kontatu. Bueno, artista gehiago izan genituen gurean Galder Izagirre izan genuen, Galder proiektu aurkezten, eske diskoa urtetan, ikusi dugu, ez, dut berritxarrak edo beste inbate taldetan bateria jole bezala, bateria jole handia, baina bere bakarkako proiektuaren inguruan ere aritu ginen Galder Izagirrekin. Bueno, berez, nire sorkuntza bideari erreparatuz edo, beti bateriari lotuta eta hala sinitzen diskau prestatzen ere, bateriatik eta perkusiotik. Eta hor nonbait hor konturatu nintzen, nola baitere inertziak eramaten induela alako rock egituretara eta ibilitako lekuetara. Eta berez, asmoa zan bestelako paraje batzuk deskubritzea, eta orduan hasi nintzen bateria erditik entzen, eta beste instrumentu batzuetara, edo melodia errestentziaten instrumentutara gerturatzen, eta horrela paraje berrietan ibili eta gauza berria deskubritzeko nire baitan bazen ere. Bide hori egin du, Galder Izagirrek, bateria nolabait, baztertu ez, baino haratago joan nahi izan du, eta beste hainbat instrumentuekin sortu du lan benetan berezia. Galder Izagirre izan genuen gurean, eta, larun bateko saioarekin amaitzeko ere, Jasone Osori izan zen gurekin, bere kortearen entzuteko moduan bagaren segituan, eta biltzen dugu nolabait, idazleak ere arrakasta liburuan izan zituen asmoak, protagonistekin izandako solasaldiak denetari kontatu zigun, eta hause, nabarmendu nahi izan dugun zatitxoa. Ari gara arrakasta gora eta arrakasta bera, baina ez dakit atal garrantzitsuena den, baina bereziki uste dut bai lekua egin birtzitzaiola kritiken atalari, ez da, ezin ulertu arrakasta edo gaur egun behintzat kritikari gabe. Bai, batez ere kritikak ez dianean nonak, ez, mingarriak dianean, dana jasotzen ditugu, umetetik gainera. Nik uste dute zoritxarrez, gehiago jasotzen ditugu, edo gehiago iristen zaizkigu txarrak onak baino, ez? Horregatik
kritikeri eta aliantzei ere ematen diet nik garrantzi handia, ze ustot importantea da lehenzuk itxasargiak eta aipatzen zen itxun ez da, guretzat eredu dianak, eta nik ustot arrakasta lortzeko oso importantea dela inguruan eukitzea jendea eskua emango dizuna, baina eskua emango dizuna ez bakarrik erorten zeranean altxatzeko baizik eta gauzak ondo atantzezkizunean zoriontzeko baita ere, ezta? Eta bizigera, ez dut esango hau euskaldunona bakarri da, nik ustot neku unibertsala dela, ez dakizatekan batzutan kostatzen da postea bestei gauzak ondo ateratzen zezkienean, ez? Asko hitz egiten da kontrakoaz, hau da, nik badakit, egunen baten zerbait txara gertatzen bazait, jendea daukadala inguruan. Hortaz asko hitz egiten da, eta oso importantea da noski. Baina gutxi hitz egiten da besteaz. Hau da, nire bizitzan gauza kondo aidianean ateratzen, ez da, maila pertsonalian, profesionalian eta bar, nahi dut baita ere egotea jendea, postuko dana, ez da, ze horrek ere ematen du indarra, horrek ere elikatzen du, ez, gogoa jarraitzeko lan egiten. Gogoa baldin badakazu jarraitzeko lan egiten, hobetuko dezu egiten ari zaren hori, ez da. Orduan, dudarik gabe, aliantzak dira oso importanteak, eta kritikak hor Matthew Lipmanek esan da bezala, bakoitzak badaki, ez da, hor, ez dakit badaki, nero jakin beharko genuke, helburu hori lortzeko, bidean kritika txarrak ere jasoko ditugula, baina zuk zure buruari galetu diozu benetan zer da nahi duzuna eta zein da zure benetako balioa, ez da. Zure instinto horri eta zure barne indar hori da elikatu behar duzuna, azken batean. Barne instinto hori elikatzen ibili da Jasone Osoro arrakasta liburuan, eta bertan aipatu bezala hainbat protagonistekin bildu eta arrakastaren inguruan egindako hausnarketa da liburuan plazaratu duena. Beste idazle bat, kazetaritzatik ari dena gainera, Kristina Berasain ere gurean izan zen, eta Kristina Berasainekin aritu ginen Sahara herri bat erresistentzian liburuari buruz, baita, arek martxan jarri duen proiektu berriaren inguruan, Saharari kantari diskoa ere kaleratu zuten duela aste batzuk, abenduaren 22an Kursalen izango da kontzertu berezi hori, bertan Mikel Urdangarin, Einaute Elorrieta, Idoia Asurmendi, ez dakit, Olat Salvador, artista asko izango dira, Iker Lauroba, eta beste eta haren inguruan ere aritu ginen, baina batez ere liburuan emakume sahararrei egiten dien aitortzaren inguruan, eta alaxe azpimarratu zituen, gatazka batean, gatazka bikoitza bizi duen gizateriaren parte ere badelako emakumea. Fronte Polisarioko sortzailetako bat da, arekin egon zinen, handik hasten dira osatzen lehenengo testigantzak, bortizkeria, oso ankerrak diren egoerak, eta horiek ere kontatzen dituzu, eurek ere kontatzen dituztelako. Bai, sagarrarrek oroar badaukate errezelo bat lehenengo pertsonan hitz egitekoa, eta beti esaten dute nire historia ez da beste sagarrarrena baino ankerragoa. Eta hori niri asko hunkintzen nauen gauza bada, ez? Eta bai, Enbarka Brahim Bumahruta bera simbolo bada, esan daiteke sagararren ama dela, bizirik dagoen mito bat, eta Fronte Polisarioa hain zuzen ere bere etxean sortu zen, klandestinitatean, duela 50 urte Mauritanian, eta emakume honen bizitzaren bidez kontatu daiteke Saharar herriaren historiaren bidaia, ez, egin daiteke bere hitzen bidez. Enbarkarekin goiz oso bat pasa nuen bere jaiman, eta bere, nik uste oso emakume estimatua da, oso emakume kutxuna, eta nolabait niri bihotzera iritsi zitzaidan, eta uste dut nik ere liburu hau ere bihotzetik idatzi detela, eta bai emakume sahararrak simbolo bat dira, erresistentziaren ikur bilakatu dira, bai kanpalekuak beraiek sortu zituztelako etzerezetik, gizonak frontean zeudelako, baina baita lurralde okupatuetan, beraiek direlako lehenak debekatuta daukaten saharar ikur hori eskuetan hartu, eta kalera ateratzen direlako ikurra astintzera, ez da horra aipatukan nahiko nuke ere Sultana Jaia, beste ikur bilakatu den emakumea, oraingo gerran errepresioa gogortu eginda, eta emakume hau egontzan setiatuta bere etxean, irten ezinik 557 egun eta gau, eta poliziak, zerbitzu sekretuak, segurtasun indarreko kideak sartzen ziren bere etxean, eta behin baino gehiagotan kolpatu, bortxatu, bere aizpa eta amaren aurrean bortxatu egin zuten, eta hala ere Sultana Jaia egunero bere etxeko teilatu laura ateratzen zen Saharako ikurra astintzera, eta argazki hori ere ikur bilakatu da, erresistentziaren ikur.
Liburu latza da, Saharar gatazka latza den bezalaxe, baina liburu ederra da. Atzo aipatzen nuen Kristina Berasainek nolabait egoa checkpointean utzi zuela, ez zuela liburuan bere kazetari protagonismori baliatu nahi izan eta zintzotasunez hartu zituela. Sahararen hitzak lan horretan, irakurtzeko aukera izango duzu eta benetan bada eta uste dut oso lan ona. Lehenengoz, Saharar gatazka ondo ulertu nahi duenarentzat eta baita nik atzo aipatzen nion, Saharar gatazkan desente aritu entzun irakurri eta nolabait kezkatutakoa naiz eta ala eta gauziz ere liburuak deskubritu dizkitez, oraindik genekizkien hainbat gauza eta hainbat erpin beraz. Zinez gomendagarria eta tira, laburpen honekin amaitzeko, atzo gurean izan genituen lehen orduan ibilbeditarrak june, bezperan euren kontzertu ikusteko aukera izan genuen, aze kontzertu eskaini zuten larun bateko ahotseneako saioak amaitzeko. Egia esan, nik nituen inoiz zuzenean ikusi, ez nuen aukerarik izan, eta, asko disfrutatu nuen, motz geratu zitzaidan kontzertua. Kontzertu gehiago eskainiko dituzte, biniloak agortu zituzten, hori ere, Goldearen biniloak agortuta daude, eta hori pena bat izan zen, horren inguruan eta beste hainbat gauzen inguruan aritu ginen eurekin entzun. Gero kontua da, ez dugula ere ezer konparatzeko, ez? Beste urte bat konparatzeko. Zer moduz joan da, ongi saldu zu eta, uste dugu baietz, baina ez dakigu ere oso ongi. Baina nik sentitut, etorri dela jende asko, diskoa entzun gabe, eta ikusi dute aterauzula diskoa, eta disko erostera, ezagutzen ez gintuen jende bat. Eta ezagutzen gaituen jende horrek jada erosia zuela edo. Eta egon da pixkat denetarik. Hor Javier ez dakit, nolabait Ibaiek izan dueranen arira, bigarren jaiotze bat, gertatu dela Durangon beraz, jende oraindik diskoa deskubritzera iritsi baldin bada Durangora, badagoela edo azokak eman diola diskoari, bigarren kolpe bat edo bigarren jaiotze bat, ez? Ni pozik, hurbildu den jende askok ere goraipatu du diska. Orduan horrek ere, konturatu naiz, igual diska on bat egin dugula, ez? Claro, konstiente naiz, baina jendeak esatea, noski, eta polita, bai. Ze gauza bat da ere, igual kontzertuetan hurbiltzen zaizun jendea, ez kontzertua ikusi eta kontzertu polita edo. Baina hemen zu zaude, ez duzu ezer egin. Disko bat atera duzu, baina ez daude egiten ezer eta esatea, ze disko atera duzuen eta, bai. Ekarri dituzue biniloaren alde gehiago, edo ja ezingo dira topatu? Bukatu dira. Eta edizio berria egongo da? Ez dakigu. Kontuak egin behar ditugu. Ez dakigu. Horre, uste dut azoka hitz egitea ere badela, guk hemen bina ditugu adibidez. Juan zerrenda egiten. Oida, galdetzen. Garai batean fonduna egiten zenean bezala, erosi zure diskoa eta gero iritsiko da, guk aurrera ezakegu dagoeneko, Asteazkenetik hemen eta esan ez, guk igandea aprobetxatuko dugu, erosketak egiteko, jende gutxiago egongo da, zapla. Barkatu Julen. Ez beste estrategia bat ere probatu dugu. Jon Arretxeri liburu lapurtu diogu eta zen egin genion. Baina agortutako bidua. Agortuta daude, ezin ditut lapurtu. Beste pertsona bati. Bale. Ez, baina hemen esan genuen zilegizela sortzaileari lapurtzea, ze gaina Jon Arretxek esan zigun, zuen kasuan autoeko izan ari zarete. Jon Arretxek esan zigun, nik berdin kobratzen dut liburu hori ez da ibilbeditarren kasua, beraz ez, baina diskoa erosi duen zale bati, konsumitzaile bati, kulturzale bati, diskoa lapurtzea igual hori itxusiagoa da, ez? Bueno, dio. Ondo aukeratu ezkero nori lapurtu? Akaso? Eta zer lapurtu? Zer garbi daukagu, zer nahi dugu, nori bilatu behar pasabar diguzu zerrenda benilo erosi duten. Oida. Erabakiko dugu, nori lapurtu. Atzo Anasa Gazti mendik ikusi nuen. Gaur ere bai? Bai. Anasa Gaztik binilo erosiko altzuen idile direna. Inork ez ezala pentsa Anasa Gaztiri lapurtu nahi genionik, esaten ari garenik, Horaz, baina bizi behar du, Bada esaldi bat hor pentsatzen utzi nauena eta da Ibai Osinagak esan du kontuak egin behar ditugu. Eta uste dut hor badagola zerbait ere tarteka azaldu behar dena, vinilo bat egitea, disko bat egitea oso gauza garestia da, orokorrean,
vinilo bat egitea gaur egun oso prozesu garestia da hori ere, eta askotan viniloen prezioak ikusten ditugunean konsumitzaileari irudi dakioke vinilo bat garestia dela. Diru asko balio du vinilo batek, ohituta gauden CD arrunt baten prezioarekin alderatuta, baina taldearentzat vinilo bat egitearen kostu ere oso altua da, eta uste dut hortik kalkulak ondo egin behar direla, orain tirada handi bat egin eta tirada hori garajean gorreta aukiezkero diru hori negatiboan egongo dela urtetan. Bai, hori da viniloen kontua, saltzen dira eta agortu zaizkigu, ekarri ditugun, denak ekarri genituen, geratzen zaizkigun guztiak, baina bai saltzen da, baina ez dakizu oso ongi zenbateraino, diskoak dira, azkarrago mugitzen dira diskoak, eta, izan ditzakezu 200 disko etxean, 6 urtez. Baina viniloen kontua pixkat komplikatuagoa da. Eta bai, oso garestiak dira eta ezin dituzu ere asko egin, ze ez dituzu salduko, eta gutxi egiten badituzu askoz garestiagoak dira, eta bai, zaila izaten da viniloaren kontua. Ez dakit beste talde batzuk nola egiten duten, edo, autoeko izpenean daudenek, ze, beste disketxekin daudenek eta disketxaren movida da. Bai, horrek amortibatzen du, horrek malgutzen du kolpea, ez baina? Bai, baina zaila da erabakitzea. Ez da errez erabaki horiek hartzea, viniloen festa bateri izan da Durango, nik batzuk ekarri ditute etxera, batzuk erosita, besteak oparituta, denetarik, ondalen aipatu dut nogendarrak oparitu zidatela, eurekin harmonika jotzen egon eta gero, Xabier Zeberioren pause erosi nuen, intzaren aeri ere erosi nuen, oso lan polita batez ere, badaude disko batzuk viniloan zentzu berezia hartzen dutenak, ez? Beste goxotasun bat edo badutelako, eta zuk erosketak egin dituzu, Joner? Nik erosketatxo batzuk egin ditut. Ez nahi bezain lasai. Lan asko egin dugu Durangone. Bai, baino, tartetxo bat izan dut, adibidez, agortu zen beste zerbait izan zen, Euskal Herriko, feministen agenda. Bilgune feministaren. Bai, bilgunearena, ez dago. Eta ezin izan nuen erosi. Baina, bai, banituen buruan hainbat erosketa egin nahi nituenak, eta lehenengo egunean, bada ezpadare egin nuena izan zen, korrika postuietara azkar batean jun, erosi, eta hurrengo egunetan pixkanaka begiratzen joan. Eta horietako bat gaur jantzita daukaten esan ezinien kamiseta. Enuen jakin hobeto egiten agortu dira, taila batzuk. Hau, taila hau. Bai, hori xebera. Beraz, kamiseta horrek balio berezia du. Esango nuke, erosia, eta... ibilbe diren viniloa bezala xe, oraintxe soldaut batean dagoelarik, baduela balio asko. Tira, aurrera egingo dugu pixkanaka, baina segituan izango dugu, hain zuzen ere, Beñat Gaztelurrutia, Gerediaga elkarteko kidearen eta Durangoko azokako koordinatzailearen balorazioa entzuteko aukera, eta horrekin itxiko dugu nolabait Durangoko azokan egin dugun bueltaska hau, laburpen hau, antxe ibili gara, ez? Gurekin izan ziren bate artisten testigantzak, sortzaileen sentsazioak, euren lanen azalpenak eta bestelakoak izaten, baina Beñat Gaztelurrutiak ere ze balorazio egiten zuen jakin nahi genuen. Bizitariak batzuk oso argi zeukaten 7.000 zetozen, baina asko bilatzen aritu dira, erakusmaien atzealdean zeuden azalpenak garreta zentin dituzte, webgunean bertan ere 10 bizitetatik 4 egitarago gari loturikoak dira, hau da, bizitariak landako gunera etortzen dira, erakusmaiak ikusten dituzte, euren erosketa egiten dute, baina gero, badakite ondo, azoka ez dela hemen amaitzen, hasi segurazki bai, baina Durangora zabalduta dagoela, hainbat espazio ditugu, aurkeztu diren nobedaren zuzeneko presentazioak edo egiteko, eta horietan ere jende asko izan dugu, orduan sentsazioa daukagu, orain urte batzuk abiatu zen azoka honek bere burua berretsi duela, eta arrakastaz berretsi ere. Pentsatzen du saiatu harren ezina gehiago dala. Beñat Gaztelurrutiaren balorazio hori, Pegi Lekuona lankideari egindako balorazioa, gaur goizeko informazioaren arian entzuteko aukera izan duzue Gaztelurrutia sakonagoan, baina guk ere tartetxo hori hartu nahi genuen, haren balorazioa nolabait, gaur Durangoko azokaren laburpen honen itxiera modura plazaratzeko. Ez da erabateko itxiera izango, zemen jarraitzen dugu, esaterako, bulego entzuten. Bea, Tomas Lizarazuko paraitu zidan atzo diskoa, hori da eraman nuen besteetakoa. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala
batzuk badakizu June zein dagoen pena handiarekin Durangora ez delako joan? Zein? Gure horrengo gonbidatua. Atzean pilatzen zaizun egarra Noizean behin udaberriko izea bezala Agertzen naiz zure albora eta baretu egiten dira burua uste danak Dena nahi duzurekin, dena zure alboan Dena utxetik hasi egun ilunetan Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara Gorka Santesteban, egun honetan ongiet herri bigarren kafera. Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Pena pixkatekin, gu Durango bukatu delako eta zu Durangora etzarelako joan. Bai, ja, darramat igual bi urte jun gabe, pandemia horretik eta ja, Gauzat esango dizut, zu alare bazara euskal kultur kontsumoaren karneta, berez baduena. Ez da Durangora joan beharrik, inork aitortzeko, Gorka Santestebanek mantentzen duela bizirik euskal kulturaren erdia. Ale ere begira, kasoi izan dola, Bilboko lagun bat junda, bai, begutez behin, eta behin esan nion nola eskutuan. Joaten bazara, kontzertu batzuetara, bi txikiak egin, eta niri bidali, eta igoko ditut, eta bat igo, non, bai. Zake, bai. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala Izango da bulego akaso Gorka Santestebanen taldiri guztuko netakoa? Bai, oso kutxunena. Aurreko begira, etxean jarri nun primeran, etxeko telebistan, eta ikusi non bulegoko Japoneko turreko dokumentala, eta izan zen oso ona. Baina Gorka Santesteban ez da gaur primeran bulegoren dokumentala edo bulegota hitz egitera etorri, naiz eta egin zezakeen lasai asko, baina badaukagu azaltzeko, azken asteetan, esango nuke duela 4-5 aste izango zela Gorka, agertu zela Instagramen nolabait euskal kulturaren agenda moduko bat, euskal kulturari begira dagoen profil bat, eta zuzen ere hau kulturzast da, eta Gorka Santesteban dago, kulturzasten atzean. Gorka, dagoeneko aste batzuk badaramatza, zenolako esperientzia izaten ari da, adi egon bardelako, gauz asko gertatzen dira Euskal Herrian, eta ez dakit, feedbacka, jendearen iritziak, eta pixkat jasotzen hasia zaren. Oso iritziona jasotzen nahi naiz, aurrekon begiran Donostiko taldeko berz egiten duen talde bat, Radioko Bertz. Justo, konpartitu egin nion Donostiko gabo eta zokan izan zire, eta justu larun baten Hernaneko taberna baten jozuten, eta bai, azkenean ezin izan nun bera egin egon, pereza esan nolako, baina asko gustatu zaien nire perfila, eta baita ere, Lezeko udalari. Bai, ni flipatu non horrekin Lezeko udala zerbait daukatunean, bidaltzen didate edo etiketa egiten didate, eta esan gu baten lezora jun barko zerbait ikustea. Egia da, uste denok eskertzen dugula ez June, askotan, jakin nahi duzu ze kontzertu, ze ekitaldi, ze aurkezpen, ze solasaldi danakoa dagoen, eta ez da erresa hori zentralizatzen duen norabaitera jotzea, eta, esan nuke, euskal tendentziak ere, hasi zela horrelako bilkuntza o biltzen lan bat egiten, eta horren kulturzastere badugula, eta nolabait laguntzen digula, ez argi biltzen eta jakiten, ostras, asteburu honetan edo astegun honetan, hau edo beste dago, ez? Bai, batzutan bilatzen dezulako eta ez dezulako aurkitzen, eta beste batzutan ez daukazulako zer egin, eta agian ideiak ekar ditzakelako, eta bai, ondo datorkigu olakoak beti. Bai. Esa no sería yo, dudan utxune honek, bete ez balindu. Esa no sería yo, ez nintzen izango, hoy la culpa deja hueco a la luz.
ez nintzen izango esano seria jo dudan utxune honek bete ez banindu esano seria jo Kulturzazten inguruan ari gara Gorka Santesteban saio honen lagun ere denarekin eta tira ezakit Gorkak adibidez baduen eskuartean edo buruan botako dioten urrengo proposamena. Ze gaur izango da abenduaren 11an Donostiako Antzokizarrean arratsaleko 6:30 Insumisas, mujeres en lucha en el Sahara Occidental dokumentalaren emisioa, 80 minutuko lana da, giza eskubideen zinemaldiaren baitan izango dena, eta tira azken egunetan Sahararen inguruan aritu gara, Kristina Berasainen azken liburua eta Saharari kantari diskoaren inguruan aritu ginen atzo bertan, eta Saharar herriaren gatazka eta historia intereseko bazaizue, Laura Dauden, Miguel Ángel Herrerak biek elkarlanan egindako dokumental hau ere ikusteko aukera izango duzu. Dokumentala ez da 80 minutukoa, dokumentalako 26 minutu irauten ditu, eta ondoren, 80 minutu irauten ditu dokumentalak eta nina azten ari naiz. 80 minutu uste dut mailinguru eta guzti irango dituela ekitaldiak. Irantzu Mendia, Hegoa Institutuko zuzendaria, Laura Dauden, dokumentalaren zuzendaria, Fatma Mohamed, Euskadiko Saharar ordezkaritzako delegatu ordea, eta Kristina Berasain kazetaria, moderatzaile lanak egiten izango da, aipatu bezala atzo gurean izan zen Durangoko azokan, eta horixe ere, hemen kultur proposameneraz ari garela, gaur bertan Donostian izango den proiekzio eta solasaldia, Antzoki Zaharrean 6:30 izango dena. Gorka Santesteban, bazenuen honen berri esaterako guztiaz enteratzen zara edo eskertzen duzu jendeak etiketatzea, abisatzea? Bai, ezke batzutan oso zaila da, gainera denboraldi hau ez, abendua eta denbora dugu gauza asko daude, gabonak eta jo, eskertzen da, hola karta, nirazten dute jendeari, zela kartelak o albistea behintzat, eta gaur esan duzura ez nuen berri, baina justo beste ekitaldi batera noa, eta postos, ze oso jarraitzelea naiz, archipelagoko estreinaldia jungo naiz, atxaldean, eta pozinago, oiaran zabal nahi eta ezagutu, eta antzizango naiz, ni privilegiatuko bat, ikusteko lehenengo kapitulua. Erbesteratuta antzia, mende haue baina lehen, area eta ura gugan ziren, mende hauen ondoren jala guazen. Egun honetan Durangoko azokan Gorka jende asko galdetu du baizu, eta Gorkak nondik ateratzen du denbora kulturzazte egiteko, irratsaio mordoa entzuteko, bigarren kafea egunero entzuteko, eta bizitzeko, eta kontzertutara joateko, nola egiten du Gorka Santestebanek hau dena? Oaintxe justo bajanago orainiko orain denbora asko auket, baina beste normalean lanekeko autobus bidaia goizean goiz ikotzen dut, eta bueltan, eta jola tartetxotzan. Eta ekitaldietara, normalean hemen inguruan, Donosti, nerran inguruan, baina Zumara jutumanez, inguruan zaiatzen ez ekitaldi batera jun, eta bai. 10 minutu geratzen dira eguerdiko 12etarako, eta Gorka Santestebanekin ari gara kulturzazten inguruan, esaterako oraintxe Instagramen sartu eta kulturzazten sartzen bagara, Gorka, egongo da zerbait publikatuta, edo egun lasaiak dira hauek Durango ostean? Ez, egunero dago zerbait jartzeko egia zara. Pentxe, daukagu asteburukoa, taberna guria taberna, bakarlari Hernaniarra, gure sortzaile gaztebeak maite ditugu, hortxe, naia Baierekin,
azokarekin, Lander Otalaren liburua ere Bibir Gritando eskuratu azken eguna, hemen Durangoko azokari buruz, hortxe daukago hitze Julen Leturi ondoren story bat, Julen Alonsoren liburak eskuratzeko sinadurak, Josein Etxeberriak egindako, bolako gomendio musikalak, hemen daukagu Etxe Luze Gaztetxean, abenduaren 23an izango dela Zea Maiz eta Okiri Farfala, eta Urtarrilaren 6an Belako Nakar eta DJ Txankleta, eta bertan pintxopotean gelditu, Orioko Gaztetxea, Gabonetan kontzertu ederrekin. Pantaiak euskeraz ezinbesteko erronka itzaldia Alex Aginagalderen eskutik, hau zera izango da, abenduaren 12an bihar, arratsaleko 5:00 Rezola Zementuen Museoan, pantaiak euskeraz eta Inorga Kulturaren babesarekin. Hemen gauzan mordoa daude. Bai. Gaur, 11:00 izango gea, gure proiektu orkesten bigarren kafean. Eta hortxe gabiltza. Hori ona. Hortxe gabiltza, Gorka Santestebanekin. Ze izan da, orain arte izan duzun feedbacketik horrela, gehien arreta eman dizuna, Gorka, izan ote da zerbait bereziki atentzio eman dizuna, edo anekdota politian bat, gertatu zaizuna, kulturzast martxan jarri duzunetik. Bueno, ez da izan, nola, baita ez dut esan, baina zuzenekoak ere egite ditu zortzailekin, lehen zuzenekoa Julen Alonsoekin egin, justu izan zen Durangoko azoka etorri baino lehen, A3 bandazekokin postgategiekin izan nintzen, eta nire asmoa da, zortzailekin, elkarrizeta orduerdiko elkarrizeta egin, eta usnartu pixka zer da kultura, ze gustatzen zaien kultura, eta nola ikusten duten kultura, ze azken aste hauetan, aurrekon baita kriston berartu nun, altxerri jazta berna itxiko dutela ez, eta nik ustez, gu bargea kultura ikustea, baina gure instituzioan laguntza berko izan barko dituzke kultura sustatzeko eta jendea jurteko. Hemendik Indiokarrak esan digu, por cierto, Jun eta Inigo favoretxo bat egin behar diazuet, Durango horren beste jende zegoen, aztoratu nintzen eta postal kolekzionisten diska, enuen erosi Inigo, Juneren bitartez bideratuko zeniak mesedez. Bai noski, aukeran emango dizut bestela, postaz helaraztea, ze postal kolekzionisten diskoa postal bat da, eta beraz, zigilu batekin etxera jaso dezakezu, horrek ere ematen dialako xarma, baina ero kontatuko diguzu. Eta Gorka nahi badezu telefonoa eman, eta iristen zaizkiten ekitaldi guztiak bidaliko dizkizu. Hala, ze ona. Menari garago zubilanak egiten, komisioa zenbateko izango da. Uztakit, pasta paketetxo bat, edo gaurko kroketa, kroketa, ze ona. Baita, nik uste baiet. Ze, gaza esan, pasta paketeak ez, pasta honenak zuk egiten dituzuta. Hala! Munduko gaietari goxoenak, baina munduko gaietari goxoenak egiten ditu. Kukiak izan dute? Bai. June Romatetek egiten ditu, hori dudari gabe. Zalantza luzatzen denean, tarnasala butzea, etxea ez dutzen denean, beldurra zabaltzea. Eta adi egon entzule berri garrantzitsu bat emango dizuegu eta minutu gutxi barru, segituan jakinaraziko dizuegun berriaren adi egon, Gorka Santestebanekin egingo dugu oraindik hurrengo minutu pasatxoa. Gorka, baieztatu duzu, kroketa jatera garatuko zara gero gurekin? Barkatu, mikrofona itxi dut. Mikrofona hori. Bai. Ni berdina egiten dut, egoten egoten aizenean baten, mikro hau, ez dut zapalduta. Gorka Santestebanek kulturzazte gidatzeaz gain, eta bertan euskal kulturan gertatzen diren hainbat gauzen berri emateaz gain, eta oraindik ere izango dira ez, zurekin harremanetan jarri, eta euren proposamenak, eta agendak, eta bestelakoak helaraziko dituztenak, irratien ere aritzen zara, eta irratian badira urte batzuk eta saiotxo batzuk, ez da Gorka? Bai, desente, bat izango da, 13 urte irratintzen edo, 13 urte, bai. Eta zer eman dizu irratiak? Pentsatzen dut horrek ere murgildu zaitula, ez? Kulturgileekin harremanetan eta jende asko entrebistatzen eta bar.
Bai, eman dit, arnaza eta pizkatindarra kultura mailan ere ezagutzeko jendea, eta egia da, azken urte hauetan ez de Durangon ez dezun, baina aurrek urtetan juten nintzen, grabagailuarekin, elkarrezetak egitea, hango jendeari, behin gogoratzen ez berritxarak egin nion, eldrogazi ere bai, behin baten, eta kriston ondo pasatzen, baina, bueno, datorren urtean juten eizen, datortean bai edo bai jun bar nahiz, así que eso. Ilargia zerutik desaertzean, pozik nagoen bakoitzean, lorea ez doa lurrari baimen esker, bera nahi duanean atera daiteke, agintzea ez da agintzea inbeste, bilok aske izan daitezke. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? Se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? Hemen Spidermanderrek ere, esan digu, nire zuzenekukin desastre bat naiz, ja. Aizue, azken orduko garrantzitsu horren berri eman bargen izuen, informazio gehiago izango duzue eguerdiko 12etan egoi belategirekin eta egunean zehar, naiz.eusen ere bai, baina kontatu behar dizuegu Euskal Herria Bilduren mahai politikoak Peio Otxandiano egungo programa zuzendaria proposatu duela lehendakari gai izateko. 40 urterekin gaztea den arren, dagoeneko pilatu duen ezagutza politiko garrantzitsuan nabarmendu du koalizioak. 1983an Otxandion jaiotako Peio Otxandiano da, Euskal Herria Bilduko oinarri proposatu dien lehendakari gaia, Gasteizko legebiltzarrerako hauteskundeetarako. Hala erabaki du astelehen honetan bildu den mahai politikoak. Koalizio abertzalearen arabera, belaunaldi berri baten aldeko apustu garbia da Otxandianorena. Baita, etorkizunean herri akordioetan oinarritutako politika egiteko borondatearen aldekoa ere. Telekomunikazio ingeniaritzan doktorea, Otxandiano Euskal Herria Bilduren ideologo gisa definitu izan da lehenago ere, gaur egun arte okupatu duen programa zuzendaritzatik egin duen lanagatik. Esan da bezala, hortxe dago, Peio Otxandiano proposatu du EH Bilduren mahai politikoak lehendakari gai izateko. Informazio gehiago izango duzu hemen urrengo minutuetan Naiz irratian eta baita naiz.eusen ere dagoeneko informazio hori publikatu dutelako eta hortxe duzue Ramon Sola, aktualitateko redaktore buruak eta lankideak dagoeneko publikatu duen berria, segituan eguerdiko 12etan ere informazio gehiago izango duzue. Tximuena itxumutu gor, atzatu jendearekin ta izan bizkor. Onork agintzen du, onork agintzen du, hemen eta hor. Eta gu gaurko saioa agurtu behar dugu, Durangoko azokaren osteko saionek askorako eman digu, kontatzeko gure etorkizun politikoari buruz gertatuko dena, kontatzeko Willis Dramonen gero arte edo agur usaineko hori, gogoratu 2 sarrera zozketan jarri ditugula gure sare sozialetan ere, ostegun honetan Bilbon Willis Dramonek eskainiko duen kontzerturako. Durangoko azokatzean uzten joango gara pixkanaka, bihar saio berria, June Romatet Ibarguren datorren astelenean ikusiko dugu ondo bidean elkar? Bai, datorren astelenean arte. Gorka Santesteban, eskerrik asko gaur gurera etortzegatik, Kulturzaz proiektuari eta beste guztiei heldu fuerte. Bai. Eta gure bagoa zentzule bihar goizeko 10:05 hemen izango gara. Aje emozionala pasati izango garen ala ezkaren, hori jakiteko gurekin bat egin beharko duzu. Hemen Naiz irratian, bigarren kafian orain, informazioaren zatxanda eta esan da bezala, zabaltzen joango gara Peio Otxandiano proposatu duela Euskal Herria Bilduren mailak lehendakari gai izateko. Ei, 2013 urtean, hemen Fermin Muguruza, Tamara Rodríguez eta Esnebeltza, nork agintzen du, hemen eta hor. Bagoaz ondo izan aio! Keep calm and bigarren kafea.